Eta bidal, arnasketa. Claro. Arnasketa, diafragmatikoa. Egingo dugu? Bai, bagoazen egite. Batez be, azken baten dana tire laguntzeko. Hau ez da miraririk inondik eta inora. Dana tire laguntza. Bai. Nietzango naiz? Bai, bai. Maialen. Osongi, osongi, maialen. Orduan, zer pentsatu behar dugu, Xabi, maialen? Pentsatu behar dugune da, gauze bakuru dugune da, lagundu. Eta laguntzarei badugu, orduan ingo dugune da, batez be, pentsatu arnasketa zer dan. Lorik ez egin orain, gero ingo dugulo. Gero. Orduan ingo dugune da, lasaiko. Baik panik, eh? Ez, ez, orain ez. Orduan deko guz eskubi. Orduan ingo dugune da, eskubati finiko dugu gure bularrean. Eta beste ingo dugune finiko dugu gure sabelean. Eta zer gaiti, hamen dukolaku diafragma. Esan dugu arnasketa diafragmatikoa egiten nahi badugu, ingo dugune loren esaten dara, banandu. Korata bera. Eta orduan, guazen pentsatzen, ez ba, momentu horretan maialen, zelan, guk ingo dugune da, diafragmarekin, hori, diafragma da mogitzea, hor dugu guiarrea, zertarako, sabelak egiteko gora bera. Tengo dugu lango, kontatuko dugu, irurarte, buruz, joango gara pentsatzen, hori, zelako arnasketiten dugu, zelan diafragma mogitzen dugun, eta kontatu, arnaz hartu, eta bota, eta guantatuko dugu beti, irurarte kontatu berriro. Eta lan jarraituko dugu dinamika horretan. Haber, maialen begitu. Hau, ez dugu lugituko, batez be, ingo dugune da diafragma. Orduen hori ingo da geldi. Eta honek ingo duzkun nortuko duzku zelan gabizen. Artu arnazea lasai. Venga, gora. Aguantu bizka bat, venga, bota lasai. Hori da, ikusi zelan eskuen mogitzen dan. Beste eskue geldi dago, batez be, sabelekoa. Berriro. Aldozun guztia. Aguantu bizka bat. Ito egun ez, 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 bota. Irurarte bakarrik, irurarte bakarrik. Kontrakoa da, arnaz hartu behar duzu, maialen. Kontrakoa, arnazketa da, ez, ez. Horla bida, tripa horla bate behar da. Hori, hori, hola, nantzera, ifin horrezkoa, torin mogitu, hori, batez be horretarako. Eta hori ingo dugu, hor, dozen erdibiderrero, eta horrek ingo dozkune da, pizkanaka, pizkanaka, ikusten dugu, egun beteti beste egiten badugu, zinbete eta gehiago egin, obe, lasaituko dugu, bai egunero, ez da kostatzen ezer, bos minutu egitea. Iten duzku, prestatu gorputza zertarako, relajatzeko. Zora gara. Eta gero, egingo dugune da, zantegune, hor, lajatu zara, morotundeko gero pentsatzeko, eta pentsatu zara ingo dugu, garbitu, zer pentsatu, beti irudi politak. Guaikik irudi politak. Hori da. Venga, te inkontuz kontu, lol larri egin barik. Ondo, maialen. Bai, ia ba, ia ba. Askotan esaten da, ez da, arnaza hartzeak gauzasko konpontzen dituela. Claro, eta zelan relajatzen duzu gero ere, lagunduko dutzu, gero, gure infusioak erortuko gur, gure esaten diena betikoak, baleianak eta horrelako laguntzeko. Ba, bidosan zedo, mil esker.